Bueno, atzalde hon eta ongi etorri ekaineko ezoiko pleno honetara. 2 punto dauzkagu, Kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntua da ordenantza fiskalen aldaketa, ordenantza fiskaletan zehaztutako ikasturte izaera duten tasa eta prezio publikoak aldatzeko proposamena. Atzaldeon. Udal gobernuak 2024-2025 ikasturterako ordenantza fiskalen aldaketarako proposamena dakar plenora. Hain zuzen, kirol zerbitzuko ikastaro eta euskaltegiko tasetan 3% igoera proposatzen da, eta honekin batera herriko ludoteka danetako tarifak kentzea, danak doanekoak izatera pasauta. Honen helburua da, eta beti izan dugunan arira, kalitatezko zerbitzuak ematen jarraitzea. Azken urteetako prezioen eta kostuaren igoeran ondorioz, udalak beregan hartu ditu igoera horren eraginen zati bat, eta binguan bez 0,6 beregan hartuko da. Baina argi izan behar dugu, azkenen urteetan egin dien doiketak ondio be KPI-aren igoeraren azpitik darela, eta horren ondorioz udalak galdu daben gaitasun ekonomikoa berreskuratzen jutia nahi baldin bu, atal batzuetan proposatutako igoerak datozen urteetan be aplikatzia ezinbestekoa izango dela. Bide batez, onartzen dien aldaketak aukera berdintasunean sakontzen dau, herriko ume guztiek ezer ordaindu barik ludoteketaz disfrutatzeko aukera izateko. Sosara ideasen dizu, orduan proposamena da, azaldu duen aldaketa onartzea, 30 egunez jarriko litzeke jendaurrean, eta epe horretan erreklamaziorik ez baleo, behin betirako onartuta ulertuko litzateke. Onartzearen aldeko botoak, kontrakoak, onartuta gehatzen da 16 aldeko botokin eta aurkako batekin. Boto esalpenik? Atzalde, ikasturterako ordentza fiskalak direta, gu beti bezala, hobetzeko asmoarekin egin genion lan honi, eta benetan posten nahitu gure proposamenak, bintzat zati handixenean, ez igoeran ez, baina beste zati garrantzitsuenean, ontzat ematia gobernuak, eta zuk aipatu duzun bezala, aidau eredua osintxuko eta geozarreko ludoteketara zabaltzeko aurkeztu genuen proposamena, gobernu aldetik proposameni onartzia. Ze benetan pentsatzen dugu, auzokoentzako eta auzoentzako beraz, ongarriak diela. Eta, posten gaitu bintzat, alde hortatik, elkarreko lana, helburu honera eraman gontxula. Gai zerrendako hurrengo puntua da azokako erreglamenduaren aldaketa proposamena. Proposamena bidali zitzaizuen bere momentuan euskeraz, gaur behin dela gutxi. Bialdu dizuet erderaz, eta gero euskara zerbitzuak pasatu zaienen itzultzeko eta betu bat emateko ukitu dituzte hainbat puntu, baino, idazteko eran, funtzean ez da ezer aldatzen. Orduan baita bialdu dizuet nola gehiatuko litzeken testue. Ez dakit zeo zer esan nahi dizuen, boskatu ingo deun. Reglamentuaren aldaketa onartuko balitz, hau ere berdin, 30 egunen jende horrean egongo litzeke eta inok ez baldin badu ezer adierazten, behin betirako onartuta ulertuko litzateke. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Ez diberi, guretzat emoten dugu ezoiko pleno hau. Urrengoa ohikoa, ekainean 24, hori da.